baratzeko lantalde indarberrituarekin agurtuko du baratzeak udazkena. Indabak eta artoak jasota daude, tomate eta piperrak azken txampan dira, eta kalabazak hilabetearen amaiera arte egongo dira sustraiei helduta. Agenda astua izango du baratzeak urrian, lauan, izan ere, ateirekiak egingo dituzte espazio ezagutzeko. 18an auzolana, eta 31an ohitura zaharrak berreskuratze aldera, kalabazak ustutzeko tailerra. Zerbait etzebilen justu, etzaitxutan zaungi gizaindu baino da. Hain ederraia ziazu,